zein garrantzia du gaur emango den pausuak? Bueno, nik uste egin beharreko pauso bat zela, aspaldi egin beharrekoa, eta malgarria da, hainbeste urte pasa izatea Franco hor bertan bere goraipamen guztiekin egondan bezala egotea, kontuan eduki behar deu, tarte honetan, 24 urte hauetan, PSOEren bi gobernu egon direla hasieran Felipe Gonzálezekin, hau da denbora soberan egon dela guzti hori aldatzeko eta handik ateratzeko Franco, eta geroztik ere, azkenian oraingo gobernu honetan Sánchezen gobernuan lortu dutela. Etzen hain zaila egitea, ez da egin nahi izan, bitarte honetan 40 urte hauek esanguratsua da, hainbeste urte pasa behar izatea, eta horrek adierazten du zer nolako demokraziaren kalitatea daukagun hemen, ez, eta transizioa zer izan den, ez. Beraz, ongi etorria izan dedila, ze aspaldi egin beharreko zerbait zen, kontua da, ia hemendik aurrea ze gertatzen den horrekin, eta benetan simbolismotik aratago doan zerbait ote den, nik nire zalantza ditut, ez dut uste gauza asko aldatuko direnik, hori justiziazko zerbait izan, handik ateratzea batez ere, zeukan goraipamen hori deusestatzeko, baina horrek ez du esan nahi, Franco han ez egonda, frankismoa bukatu denik, ez da gutxiagoik ere. Frankismoa bizirik dagoela, hori entzun ohi dugu, ahotse ezberdinek hala esan ohi dute, zer egin beharko litzateke egiazki hala bada? Lehenengoko gauza, da, egin etzena, duela 40 urte egin etzena, egitea ez, transizioa, saldu diguten transizio demokratiko hori, gezurrezko zerbait zala behin eta berriro salatu da Euskal Herritik batez ere urte guzti hauetan. Orain badirudi lehen ikusten etzena, beste sektore batzutatik ere ikusten hasia dela, eta horrek postekoa da, egia esan, baina gauza asko daude aldaltzeko. Frankismoaren estruktura guztiak gaur egun mantentzen dira, ze beraiek lotutako zerbait izan zen. Adibidez,